Elai enpresan gaude, Antzolan errotuta 1978 urtetik aurrera, hau da, jada 59 urte goiaz merkatuan, eta zer egiten dugu Elain? Gure aktibidade printzipalena ero korea esaten duguna da ebaketa zehatzeko piezak ekoiztea. Ebaketa pieza hauek nun ozen merkatura dijoazte, ia euneko eunean automozio merkatura. Automozioko zenbait sistemetara dijoazte, eserlekutara, zerraietara, etc. Hortarako ze prozesu dauko Elain? Prozesua garrantzitsuna guri eta amankomuna da ekoizpen guztietan da ebaketa zehatza. Hor ditugu mundu mailan marka garrantzitsuenen prentsak, hor ekoizten dira piezak eta gero dauko bigarren mailako operazioak. Bigarren mailako operazioak egiten duguna da balorerantzia sortu ebaketa zehatzeko pieza horietara eta haien artean badare artezketa, plastikoko injekzioa eta abar. Gaur egun Elain talde bagara, 3 planta ditugu, bata Antzolan, Elai Europa deritzoguna, beste bat Mexikon, horren izena Elai Amerika da, eta beste bat dauko Kunshanen, Txina, Elai Asia. Beraz, Elai taldea 3 plantez osatuta dago, Elai Europa, Elai Amerika eta Elai Txina. Guztira gaur egun gutxi gora bera 700 bat lankide gara eta espero dugu urte askotan merkatuan jarraitzea.